saio honetan beste saio gehienetan bezala ni zaikatuko nuke produkzio lana bizatitan. Bata da aurre produkzioa eta gero beste badaia eguneroko produkzioa programatu dakarren eguneroko produkzioa. Sofaren bila presakanoa Hiriaren premia Galanta dugu Euskal Herrian Ea bazer dakarte Ero kontrako ez darria produkzioan, hau da, oainikan programa egiten nahi danean, erosortzen nahi danean. Orduan, hor gehien bada, aurre kontuak pixka zaintzea, produkzioak hartzen dugu hori, eta ez zaten dugu, bueno, bilera bat egiten da, zuzendaria, produkzioa eta arloburua. Eta arek zuzendariak aurkezten du ia ber zer dan produktua, eta produktoreak ja horrekin egiten du, zuzendariak esplikatu denakin ja horrekin egiten du, etxeak eman dion diru hori desglosatu. Ba, ja, beste bigaren bilera badago, ja sartzen dira arlo guztiak eta sartzen da estenografia. Eta hor ja esaten du, bueno, produktu hau egiteko, zuzen dira orkestu eta gero programa, produktu hau egiteko, adibide realizadorea galtzen dio, ze beharko lo zenuke hau egiteko. Hori ja plangintzara pasatzen du, esan ez da, bueno, programa hau egiteko, fetxa hontan eta plato hontan, behar dut, jende hau. Baina programa hasiko litzake, lehenengo zero bat egiten da, ensaio bezala, eta gero ja programa hasten da. Eta hor hasiko litzake ja berrez beste produzioko, beste zatia, eguneroko zatia da. Adibidez, produzio plan bat egitea eta egunero egiten da. Ez gidoia irakurri, desglosatu, gidoiaren ordena aldatu eta egiten lehenengo ze grabatu eta gero orden hori markatu, orduak markatu, denbora bakoitzak, zati bakoitza zenbat iraun behar duen, eta horren arabera, ba, aurkezle, aktore eta guztiaren zitazioak markatu. Jendeari, ordu erdi edo 40 minutu atsegin batzuk pasatu arazi nahi dizkiogula edo horretan lagundu behintzat, eta ba, egunaren bukaeran ba, horrelako saio bat ongi sartzen dela ikusi dugu, oso datu politak ematen ditugulako, eta azkenean hori da gure helburua. Roma gehienak daukate bi produktore, zati bat izaten da etxekoa. Etekoa, produktor delegado etzen zaio da. Eta bestea da programako produktorea. ETB-ko produktorea normalean ez da bakarri programa hortan egoten. ETB-ko produktoreak edukitzen ditu, ba, bi hiru edo lau programa. Eta gero dago, ba, normalean, ba, produktorak kontratatutako produktorea, eta hori izaten da, jultain da ona programari dedikatua. Gabon! Bueno, ongi torri eta... Izaskun eta loen txo. Ongi torri eta eskerrik asko tortzen. Ba, eskerrik asko zuen, konbiatxagatik oso kontentu gaude, hemen, Euskal Telebista honetan, oso jende famosu eta ikustenea, egea, horbe, zea, beste hau, nola, ba, atxalta, bai, otamendi, ikusi dut, bai. Kontrako ez daria! Ostiralian programarik ez daukou, orduan ostiralian itxen da, horrengo asteko bofeto bat, gutxi gora bera, astelen aste artean ze grabatuko dan, bofetoa bakarrik, baina behar guztia besperan pasatzen dira. Zatik gionistak normalean dabiltza, guain adibidez goizean, dabiltza biharko gidoia prestatzen. Gero, gioi hori beraieke bukatu eta angeleak eta zuzendariak eta irakurtzen dute, eta onartzen dutenean, orduan produkzioak
irakurtzen dugu gioi hori, eta gioi horren behar guztiak desglosatzen ditu, ba, lehen esan den bezala, atrezo da lata makillaj eta hori, eta besperan bialtzen dira eskaera guzti. Guzio lan handia egoten da, eta horrela. Olako erabakiak izatei askotan, ba, olako batean ez zaigu pasaba handi, baina igual gonbidatua azkenean ez da torrela, eta hor duzioz asmatu behar da. Eta bueno, gauza horiek askotan erabiltzen dira momentun, ez da erramiek ez da olako. Gero beste batzuetan berriz, ba, goizean goize konturatzen zara, ba, guk prestatuta geneukan esketxa hau, hemendik hiru egunera ere egin zezakeagu eta gaur bertan sortutako berri honekin zerbait egin behar diagu. Yeah. Orduan, ba, bueno, atarteka gertatzen zaigu, egunean berean, utxetik zerbait sortu, eta ba, bueno, aktualitateari gehiago lotuta egoteko, eta freskotasun horien ateko, eta bueno, azkenean saioa abantaila handia da daukagu, eta da saioa geuk nahi dugun bezain malgua izan daitekeela. Produktoreak azkenean arlo guztiak ikuste ditu. Azkenean hasi egiten daia bakoitzaren aurrekontuak desglosatzen, bakoitzaren lantalde tekniko beharra, oseo, harreman handi jauke behar du arlo guztitan. Uste dut programa honek bereziki badaukala posibilitate hori, osea, buelta emateko debate bat danian eta aurkezleak daukanian indar hori, ba igual zailagoa da, baina hemen lau izanik gainera, zeitu nilek mobitu eta beraile badaukate kapazitatea improvisatzeko. Hora nekara martxan, eh? Zemak egin daude. Momentutik. Har minutu pare bat, aguantatzik. Katxo? Katxo? Aitzu, Paulino naiz? Bai, izan. Gauz bat, zan, komonien nao? Aitzu, ondo, eh? Komonien nao, eta ataskatuen zetatia? Bai, eta zen daizitia. Jo, pos, ez dakit ezke, justu hemen da hon zenbaki jar, ez hemen atian do zenbaki bat, eta honea dituet. Aldearan ez da festan gabiltza, egun santu guzti guztian, larru sendo sendoa dau. Barrutik bizi galdi maguzu garrasagoa da. Ba. Eta, bueno, saioak egiteko modu bat baino gehiago daude. Gozamen hutsa zela, ba, 20 minutu lehenago agertzen zirela, makillatu, eta dena prestatuta izaten zutela, eta egiten, bueno, lan egiteko modua dira. Eta behar bada, ba, freskotasun gehiago ere eman dezake horrek. Ba, bueno, ba, hemen bestera batera funtzionatzen dugu, baina, bueno, azkenean guk parte hartzen dugu, ba, beste mila gauzatzen. Ba, Alkainek behar bada, diseinuan eta idea kontuetan eta nik baino asko gehiago funtzionatzen du, nik berriz, ba, gero etxean... Alkain ez altzeek irbitzen hau igual, eta etxean ere lan itxeu. Ba, eta gero, ba... Ez baina etxean lan itxeu. Nik gero, ba, nerea gehiago behar bada, ba, gero, arratsaldean etxean gidoia hartu, eta ari, ba, bueno, pixka bat, horrazketa bat eman dira, edo, baina, bueno, azkenean, badakigu bakoitzak zer egin daukan, eta bakoitzak zertan balio dezaken, eta aurrera ondo da. Aurregatik ere, barri alkarrekin baita ere, behar ez zuzenderi izan dagoa, nire ez zuzenderi izan dagoa, baki guzti erdoan hau, uste baki hula, eta esperientzia dunak ega horretan, bai. Kontrako ez darria, hei! Kontrako ez darria! Kontrako! Kontrako ez darria! Honek ere aurrekontu aldetikan ez dauka, programa honek ez dauka ere komplikazioa ondirik, zatik ez dauka partida asko. Gehien bat ikusten dana da tendentzia, ba, arropategiak edo pasatzen nahi badago aurrekontu bat hilabetekoa, enbestekoa dana, eta margenetatik ja pasatzen nahi da, ba, esaten da, ezin daike ritmo honetan jarraitu. Azkenean da, diru hori balantzan ipini, ola, esetza rotondoik ez du. Beha zuzendari aurkezle da, eta ez du izan nahi beste zer. Berak, enpresa bat zaukan da, enpresa horrekin, ba, programa, gomei artean, produktora bezala hasi da. Baina berak produziotaz eta produzio ejecutibotaz ez du jakin nahi ezer, ez horre usten du lezentia fiskal bat, eta nina hau produktore. Produktore izan behar du, ero bere enpresa jarri behar du, berak lana okitzeko eta bere lana gustokoa daukana egiteko, horreti dauka bere enpresa hor utzita moduan, baina bera ez da. Beste kasu batzutan produktore ejecutiba deoten da, dana pixka bate produktaren jabea, eta bera ibiltzen dela aurrekontuekin eta negoziak eta ten.
Ekipo teknikoa ETB-koa da, integroa ETB-koa da, NG batzuk igual kanpotikan hartu deu, normalean ETB-koa erabiltzen deu, baina, bueno, pues, egun hortan ETB-koa beste nun baitien badao, ba, kontratatu egiten da kanpoko NG-en bat, bestela barru guztia, makillajea eta ropategia eta beste enpresa batzu dira, baina urtetan hemen barruan lanean nahi dianak, orduan, gu kontratatu ez, hori gaina etxea kontratatzen du, osea, ETB kontratatzen du zuzenean. Jasmatu. Ezin asmatu bideoekin, ez grabatu esternik, ezin ikusi. Redios, John Wayne galtza estuekin. Jendeari, bai, euskeraz, eta saio simpatiko batekin, jendea oso nekaut baiatea garritik. Orduan gure asmoa da, ba ordu erditxo hontan, ba bueno, partiskat inaraztea jendiei, baina ez da ere umorezko saio bat, umorearekin egindako saio bat da, ez? Diferentzia handia da, ez da esketxen programa bat, baina bueno, tarteka esketxak ezartzen ditugu, personaje egiten ditugu, eta gero bestetik aktualitatea jorratzen dugu. Baina tonu simpatiko batean, ez? Bueno, ez da dena algara, berrogi minutuko algara bat, baditu bere bestelako tarteak ere baditu, eta gero guretzat oso polita izan da esate baterako, bueno, gu improvisazio lanetan eta ba, asko ibilitakoa gara biok ere. Baina gero, gaur hemen bertan izan ditugun hiru elementuak, ba, horretan ezigabeak ziren edo ohitu gabeak, Plazaola, Sarakozar eta Iker Galartza, ba, aktore lanetan eta oso zaildutako jendea eta bai, baina gero improvisazioen eta ba, sekula ohitu gabe zeudenak. Eta hala da guztiz ere ze ondo egokitu diren eta gure artean ze giro sortzen den eta ze nolako baliabideak erakutsi dituzten eta horrek ere poz ematen digu eta aurpegi berrik azaltzea ere, ze gu ez gea hain berrik. Bueno, euskaraz funtzionatzen du jendea eta almena daukana jende iparrina hasteko edo inglesa modu zea batean erakusteko. Egunero euskara hutsean saio bat egina egin beharra, bera ere azkenean bada nahiko konpromiso, ezta? Eta esan nahi dute, bueno, konpromisoa eta suerte ere, bai. Guk ondoen menperatzen dugun hizkuntza euskara da. Eta badakigu mila eratako mugak ezartzen dituela horrek. Ba, hainbat eta hainbat alorretan, ba, euskarazko izarrik ez dagoelako, besteak beste, eta hainbat alor lantzeko, ba, muga ikaragarriak ezartzen dituelako. Baina, bueno, ba, horrek motivazioak ere ezartzen dizkizu, eta iruditzen zaigu, ba, egunero, batez beste, 25.000 lagun inguru euskarazko saio bat, humorezko saio bat, ikusten jartzea, ja badela, zerbait. Gainera, oso ordutegi zailean, azken urteetan eta ETB batentzat oso komplikatua izan den ordutegian, ba, milaka eta milaka lagun egunero euskarazko saio bat ikusten. Bueno, gaur egun guk garai batean ezagutu telebista formula, ba, ja, beste garai batera pasatu zen. Baliabidez eta aurrekontuz eta ba, garai batean sorginen laratza egiten genueneko zera hartatik, ba, orain askoz ere murritzagoak dira aurrekontuak, askoz ere talde xumeagoekin egin behar izaten da lan eta bueno, ba, beste funtzionamentu mota bada. Baina, bueno, horrek berak ere behar bada zeure burua gehiago zuzkutzera eramaten zaitu eta azkenean ez da mila aukera izatea ere, eta euskazun hori egondo erabiltzen jarri. Eta YouTubeko imagin asko erabili, eta azken finean humorea egin, oikin, elementu horiekin, eskura daudenak eta merkea dianak. Eta horri buelta bat eman. Hora uno!